inurria eta txirrita. Bazen behin, inurri bat oso langilea. Egunero lanean zegoen negurako janaria pilatzen. Inurriaren ondoan txirrita alfer bat bizi zen. Bero handia egiten zuen egun batean, inurria betiko moduan lanean zegoen eta txirrita berriz itzaletan etzanda. Egunon, txirrita jauna, gaur ere ez al duzu lanik egin behar? Ez, bero handia egiten du. Egunak pasa ziren eta udazkenean txirrita lanik egin gabe jarraitzen zuen. Gaur ere ez al duzu lanik egin behar, txirrita jauna? Ez, haize handia dabileta. Haizea zebilela, euria egiten zuela, aitzakiak bata bestearen atzetik jartzen zituen txirritak lanik ez egiteko. Hilabeteak pasa ziren eta neguan inurri langilea etxean goxo-goxo zegoen. Hotza handia egiten zuen egun batean, txirrita inurriaren etxera hurbildu zen. Zer gertatzen zaizu, txirrita jauna? Txirritak inurriari laguntza eskatu zion hotza eta gosea zuelako. Naski, negua da, eta esan nizun janaria pilatzen hasteko. Txirrita negarrez hasi zen. Inurria oso haserre zegoen udaran eta udazkenean lanik egin ez zuelako. Berarekin negua pasatzera gonbidatu zuen eta txirrita oso eskertua zegoen. Eskerrik asko, inurri, datorren urtean lan asko egingo dudala hitza ematen dizut. Eta hala bazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan eta...